4 horas pasatake darutzen egin. Eta lanean, ilusioz, araitzea eskatu egin diogu. Ametsak egin urtuz, herriari ekarpen handiak egiten, eta denen artean sortu dugu girona mantentzen. Bestalde, gogoratu nahi dugu, txupinatu batzorri ezin izan dutenak, osarkada bat denetik, denak parte. Bukatzeko, bertu batzuk gertatu bat dugu denak artean, gora familiela eta gora urnieta!